Erreka, ibaia, uhaldea irudikatzen dugunean uraren bide hutsa irudikatzen dugu gehienetan. Urak normalean hartzen duen eremua eta kitxo, baina tronpatuta gaude. Uhaldeak hori baino askoz gehiago dira. Uretatikat dauden izaki bizidun guzti hauek, animaliak, landareak, guztiak dira ibaiaren zati. Beraz, izaki bizidun konplexua da uhaldea eta ibai bakoitzak bere pertsonalitatea du. Pertsonalitatea aldakorra gainera. Gehienok uste izan dugu beti urak bere bidea duela. Bere ertz mugatuekin. Hemendik, onat. Eta bukatu dela, ba ez da horrela. Animalia espeziak bezala, ibaiak ere edonolakoak ditugu. Ur lasterrekoak dira batzuk, mantxoak bertzeak, urremari handikoak eta rekastoak, landare dioparoa dutenak eta biluziagoak, ur jauziak, urputzu handiak, txikiak, urtegi artifizialak. Gure ibaien artean bada ezberdintasun adierazgarri bat, ura Atlantikora daramaten ibaiak eta Mediterraneora daramatenak. Azken hauek aldaketa handiagoak jasaten ohi dituzte urtaro lehor eta euritsuen artean. Hori bai, guztiek dituzte ezaugarri komun batzuk, ibaiak irudikatzerakoan beti gogoan izan beharko genituzkenak. Ibaiaren parte dira, noski, uretako animalia guztiak. Arrainak, harrien azpian ezkutatzen diren zomorroak eta bertzelako ornogabeak, urazalean dabiltzanak, zomorro eta arrain bila dabiltzan ugaztun eta narrastiak, uretan sartzen diren landare eta zuhaitzen erroak, harriak, sasiak, belarra, lurra, eta ibaiaren parte da ere, honek bere egiten duen eremu oro loditzerakoan erraterako. Horixe dena da ibaia, eta hori guztia zaindu behar dugu, ez bakarrik uraren ohiko ibilbide estua. Ibaia, hori bai izaki bitxia.